Kaixo guztioi, datozen minutuetan, kirolaren eta zehazki eskola kirolaren balio hezitzaileaz hitz egingo dizuet. Zuen ustez, kirola berez hezitzailea al da? Balore positiboak transmititzen al ditu? Nolakoa da ikastetxetako jolastokietan ikusten dugun kirola? Eta telebistan ikusten duguna? Lehenik eta behin, azaldu nahi dizuet, kirola pertsonaren garapen integralerako ezinbesteko faktoretzat hartzen dela gaur egun. Izan ere, gizabanakoaren ongizate fisiko, mental eta sozialean eragina du. Gainera, kirolaren sustapena nazioarteko zenbait estamentuk arautu dute eta goraipatu ere egiten dute kirolak duen paper garrantzitsua gizarte inklusiorako, integrazio eta aukera berdintasunerako eta noski hezkuntzarako. Horrenbestez, kirolaren bertuteak kontutan hartuta, bistakoa da eskola kirolak duen garrantzia balioestea. Izan ere, haurren lehenengo pausuak dira kirol munduan. Eskola kirolaren 125/2008 dekretuan honela definitzen da eskola kirola. Eskola umeek nahitaezko eskola aldian, baina eskola orduetatik kanpo egiten duten kirol jarduera. Dokumentu horretan ere, 3 helburu nagusi egokitzen zaizkio eskola kirolari. Lehenengoa, umeen hezkuntza integrala, bigarrena, haurren nortasunaren garapen harmonitsua, eta hirugarrena, helduaroan bizimodu osasuntsua bermatuko duten kirol ohiturak eskuratzea. Modu berean, eskola kirola baloreen hezkuntzarako ezinbesteko erreminta bezala erabiltzen da. Besteak beste, honako baloreak sustatu ditzake kirolak. Duintasuna, tolerantzia, komunikazioa, lankidetza, laguntasuna, diziplina, joko garbia, errespetua eta gozamena. Dena den, nahiz eta eskola kirolaren potentzial hezigarria ukaezina den, kirolari egokitzen zaizkion balore pertsonal eta sozialak ez dira berezkoak, hau da. Balorio horiek ez dira modu automatiko edo espontaneoan sortzen eta egiten zaion erabileraren arabera negatiboak edo kaltegarriak izan daitezke umeentzat. Funtsean, erantzukizun hori hezitzaileen esku gelditzen da eta errealitatean egiten diren praktikak, hau da internamenduetan egiten den praktika, baldintzatua egongo da haien jarrera, gogoak eta eskola kirolaz duten ikuspegi pertsonalaren arabera. Hainbat ikerketak aurretik esandako guztia baieztatu eta monitorek eduki dezaketen eragin desegokia agerian utzi dute. Besteak beste, honakoak antzeman dira. Hutsuneak balore positiboen transmisioan, gabeziak baliabide metodologiko eta didaktikoetan, lehiaketara gehiegi bideratutako jarduna eta emaitzetan oinarritutako teknikak erabiltzen dituzten monitoreak. Beraz, agerikoa da internatzaile eta monitorek jokatzen duten paper garrantzitsua umeen hezkuntzan eta noski haien bizitzan. Zoritxarrez, eskola kirolaren arduradun askok ez daukate inolako formakuntzarik edo formakuntza hori desegokia da. Eta horrek kolokan jartzen du alde batetik eskola kirolaren helburu hezigarrien lortzea eta bestetik umeen kirolarikoko etorkizuneko harremana. Amaitzeko, esandako guztia kontuan izan da, azpimarratu nahiko nuke, ezinbestekoa dela eskola kirolarekin harremana duten eragileen formakuntza egokia eskaintzea. Bai monitore, zein gurasoena. Zergaitik, formakuntza horrek eskola kirol hezitzailea bermatuko duelako, aldi beren umeen garapen integral bat ziurtatuko duela. Formakuntza honek ere agian, jolastoki eta telebistan ikusten dugun kirol hori eraldatzen lagunduko digu. Eskerrik asko zuen arretagatik.